Zangerstualetan, izaten zen, gari ebatie, eta Santiagoetarako, ebaikero, inoz harintxo etorrizkero jobe baina, en generalen Santiago gostien jo. Santiago inguruen ebaikero. Eta zelan baten zan? Ita izaz, esku bat azebatu lan, da bestia ze. Eta horrekaz gero? Hori ebaite gero, lotu gero. Garezia. Egiten zizan nolan guk eskutie esaten genuen zen, beste batzu surfizie, ozta ezelan esatu zen, guk eskutie esaten genuen zen, honen tamaino nuruko txortatxu egin. Da gero harek, ilun zizen ero, gabien ilun dute hartu, eta beraz, garezaz beraz, lotu. Lotu, eta txorta egin ipini. Da gero, meta egiten zen, metak esaten genuen zen egin, pileute pintzen ziren, noskoko ziren bestzien jakiten, da meta ipini gero, handiganek egun batzutara. Horrek, bertan solon izten ziren. Solon egiten ziren. Gero metetako, inoz eruten ziren etxien ondora gero urreu egon daiten ero, da etxien onduen egin metak. Gero jobidanien urreu egon daite zen.